Herria maite zuanaren, horra horrunde egun obia. Lur santu hori jartzera goaz, lore koroez betea. Nigoan egu zeruetara, Baina, gizon hau benetan zer izan zoan? Arlote bat, sosomiku bat, inoren lepotik ibiltzen zoan bat. Ez nondikorik eta ez araurik agertzen ez joan aurpegi gogor bat. Baina handik asko jagozak, bere laguntzat agertzen dozakenak. Eta aintzat hartzen jauriek, zeo zer hona behengo joan dinoanik. Bate jakik, nok jakin lekek txori baten bizitza, nok jakik.